Saio honetan nik ez dut bat egozatu. Astetik buru sentu naiz ezinean arrunta. Behar gutien goitatzen duen ariketan atera nizo gien, kartzelan. Nintzen bate prestatua. Eta horoak ez, bestak muntza ikusi ditut. Joanes muntza. Esperonen bai indar hainen zuela muntza ateratzeko, sustrai bere mailan. Miren ere kontu naiz finale pasadela bai baita, mesi zuen. Eta Salvador berdin, domaia ez dela pasa. Zaiti argazki eguna izan zen, bestaz. Eta Patxi ere pentsu dut ni bezala izan dela. Guti gora bera gauza hon batzuk baian oroak ezinean. Gero, bai, astapean giro aski utza senditu dut. Pieka berutu da, baina bon. Hala, gero, xapeketa. Hauan, xapeketa netzat muntzatera da. Eta goitazen gintuenak finalan dira, goitazen ez gintuen batzuk ere, hobe. Ni askoz hobeki sentu nintzen muskilikoaren onotik. Eta gaur ez dut bat egozatu, beraz. Muskili mezala haitu banitz, hobekitzen izan zen. Ez nahi zuik kontentatzen, hala, jateko. Besteik ez. Bai, nire burua entrenamendu gutirekin eta gina nintzen. Pentsatzen ofiziotan batean edo asmatuko nuela. Azken aski frustratua gelditzen naiz, eta gero bakarkakoa hori da gutien maiteutana. Eta azkenan uste dut bakarkakoan ojo naiz gustura senditu. Ez ziren bertso honak, biziki honak bainan. Ojo naiz gustura senditu. Gero bestetan bai frustrazioarekin bideak behar beste bide bat hartzeko zen edo batzutan. Ez dakit, ara, gogoeta batzu egiteko, eta ara. Saioa nik uste aitzinekoa baino aixe apalagoa. Ez da saio beterik izan edo saio ofizio beterik izan. Nik nire ustez, eta saioa apala, gero puntuaketak ere erakusten du, uste dut argi dela. Saioa apala jendearekin ere ez dugu hainbeste lotu. Igi batzu izan dira batzutan. Gogoan Mirenen sortzeko tipiko lehen bi bertsoak edo, baina bestela guti asmatu guztet. Bai, niretzat bukatua da, hori segur da. Enuen mentura hundirik finalera pasatzeko. Aitzineko saioak ikusirik, besteen formak, aipatu izan ditu deia eneritzen forma, odeiek uste dut maila bat gorago zela badu denbora pixkat urte pare bat. Eneritzena niretzat sorpresa izan da enuelako bertsotan ikusi, baina sorpresa izan da. Sumai ere biziki forman atseman dut. Eta eki finalera pastu da. Ekik asmatu du ara xantza pixka batekin edo guti aritu delako berare. Eta gero zehan sustrai pentsatzen dut beste sustrai bat aterako dela finalan. Hor baino hobea. Desira diot, beden. Miren ongi ideietan, ideiak Mirene beti ideia biziki freskoa ditu. Neri biziki gustatzen zaitan bertsolarea da. Ideia biziki ona ditu, bertsolari sakona da. Eta gero amets uste dut beste planeta baten dela. Aitzineko saioa ikusirik beden. Eta ara, pronostiko bat eman behar bali badut, ez dakit ondoko galdera den. Ez amets ikuste dut. Eta gero bestekin ezatela aldutena eta hor da, saio hon bat emanen digutela guti dut. Aintzinekoa ikusirik egean. Bai, hala. Nire esker. Saioa aski ongi orokorrean, giro oso beroa eta eskertzeko da biziki hori, eta sala bildua zen eta goxoa eta maitut olako tokitan kantatzea. Gero nire burua astapenean biziki urduri nintzen eta justu hor kantatu dut hobekian, ez dakiz zeratik. Eta gero lasaitu naiz pixkat eta hor hasi naiz trabatzen eta kartzelan behera egin dut erabat eta biziki fite kantatu dut, ez dute sobera pentsatu bukatu nahi nuen eta hola joan da. Gustora, esan. Ez nuen espero hola saio handirik eta saio batzutan gustora gelitu naiz. Txikian batez ere edo handian ere aski ongi eta hala. Nik nire saioak bakarrik entzun ditut egia esan, gero internetetik entzun ditut saio batzuk eta kalitatea iduritzen zait
aski dela, bertsolari gazteek ere maila bikaina ematen dutela, lehendik ezagutzen ditugunek ere, amets eta sustrai beste koska batera dira gure gandik, baina orokorran iruditzen zait, itxura ona eman duela iparraldeko bertsolaritzak. Espero beti ikusten duzu posibilitatea eta jendeak aipatzen zidan presioa izango tenuen edo ez, eta nik egia esan ez dut senditu, beti bauzu zure irudiaren arabera nahiago duzu pasatzea ez pasatzea baino, baina errez ikusten nuen posibilitatea ni ez pasatzeko eta beste dozein pasatzeko, eta niri tokatu zait eta kontent. Sufritzen. Egia erran sufritzen, erraiten bezala lagun bati guai hartino honin referentzia bakarra muskildikoa zen, txapelketan ez dut besteik egin. Eta muskildin bai kontentelkin nintzala enebuia ez behin bortxatzen, bena waikuan ez da hola izan. Ez da hola izan kartzela hartino, geho kartzelan han hatsa hartuik eta amniat presioa lasatuik, geho ahasini zuntza, bena hor arte egia sufritzen ikusi duela enebuia bortxatzen hanitz. Saioa betiko arrapostia gaitz da erraitia gibelin jarri gelaik, bena iduitu zait nahiz behar bada ez izan bertsoaldi osoik edo izigarri interesgarrik. Uste dut bakotsak eman dila behaina, ez dela huts handik izan, ez dela izan traba handiegik entzulegoentako, hoi baita importantena. Eta azkenin untsa jundela. Txapelketa orokorrean, ez dut enebuia baztertiko dut amina eta aspertu niz nitaz mintzatzea, kunten niz, izigarri kunten niz lagunen ikustia ekin plaza gainin. Pena, prefosta badut pena jamuntxo eta sanentako ez beitia aintzinasun eta behar bada mehesizien, fene ustez ez diuken egun huna. Hoi alde batetik geho beste laguntzun baite bai aspaldiko lagunak neritz eta sumai ikustia holako goi mailan, zenta nik aspaldi eta aspaldi esarraikitzen ditut, han horka bertso saioetan eta ikusten dut zei bilbide egiten haidien eta hainiz nuiz noatartino heltuko dien holaz eta ikusten da egazki lantuik dela ben bertsoa. Bai, sufritu beharko hebentik hamahio hartino. Sufritu beharko da tranquilago junen ez dakit, bai, nik ez dut oano ikusten enebuia finalan egia egan fresko egida entzun dudalaik nintxin hesten. Eta geho badakit nik ez dut dala hasin izan bezala ez dut deuze galtzeko eta banua enian egitea eta ez dut hitzemanen guai hartino ikusi dena beno habo eginen dudala. Lehen esaten nien zuen lankide bati ez, kuriosoa dela. Ni zortziko txikian, zortziko handian barkatu, nahiko eroso bezala hasi naiz. Eta gero hauek esan diate kosta zaidala arrankatzen ez, baina, saietu naiz gaia jantzten, batez ere naiz da kokatzen ez, eta Joanesekin gustora hasi naiz. Mirenekin egia esan ez dakit esperientziak edo egoten jakiteak edo ez dakit ze salbatu nauen, baina garbi daukat txapelketan jotzen alduzunean, jo behar duzula, baina ikusten duzunean erortzera zoazela, ez erortzea dela helburua eta ustuz saiatu naiz horri eusten eta bere impultsoa pixka eta aprobetxatzen eta erantzuten ez. Puntuetan nik uste dut zortea nik eukidu dala alde, besten puntuak oso abstraktuak iruditu zaizkit, oso lainoetakoak, da nerea behintzat nahiko konkretua zen eta erantzun ahal izan diot, eta nahiko konforme gelditu naiz. Gero seiko motzean patxirekin, patxik hartu duen papela ez nuen hartu nahi, eta orduan pixkat erdira gehiago dut eta pixkat preso bezala gelditu naiz nire esan nahi nuena eta esan nezakenaren artean pixkat preso bezala iruditu zait. Igual beste buelta bat eman da, beste planteamentu bat beharko lukela nire partetik ez gai horrek. Eta gero kartzelan gustora, kartzelan gaiaren nire enfokea ematen uste asmatu dudala eta alde bersoak ere nahiko erresetorri zaizkit eta alde hortatik gustora. Atzetik nahiko distorsionatuta entzuten da beti, baina ametsek esaten duen bezala uste nahiko saio duina joan dela. Ez dakit, Miren oso ongi ikusi dut hasieran batez ere,
Gero Joanes beretik kantatzen eta postu nahu ez, aurrean zer dagoen aintzat hartu gabe, bera berea egitera ez, aparrak buruan astu gabe ez. Salvadorrek nik uste dut berak esan duena baino gehiago egin duela, eta Patxik ere ateraldi politak eduki dituela, gero iruditzen gauza batzutan ez duela suerte handirik euki, puntuetan oso nahiko abstraktu, eta behitu jazten zarenean pixkat errenka gero ez da erresa beti zuzentzen ez pausoa, eta gero Gilen barkatu Simun, ez da erresa 18 urterekin lehen txapelketa, nik uste Simunek gaur egin duena baino gehiago egiteko aukerak eukiko dituela 1000, eta ez dadila larritu gaurkoagatik, eta seguru nago zerbait ikasiko zuela gaurkotik ere, eta aterako duela aurrederago berak egiten dakien guztia ez. Egia esango izut, zuzenean ez dut saiorik ikusi, Xilabako web horritik entzun ditut ofizio batzuk, eta jendea badabilela plazetan, gaur ere bai, eta bersolariak maila ona ematen ari direla, Eneritz oso ongi dago, Odeire bai, Mirenek ere nik uste gaur saio ona egin duela, Joanesena denentzat sorpresa izan da, eta uste danak asko poztu gaituen sorpresa, Salvadorrek ere bere aportazioa handia egiten dio txapelketari, eta alde hortatik nahiko ongi doala iruditzen zait, salto bat eman dela aurrekotik, eta bai antolakuntzan ere iruditzen zait, bai komunikazioan eta bai saioen prestaketan aurrera egin dela, eta hori ere oso positiboa iruditzen zait. A ber. Neburua pentsatzen duen bezala, eta bersuak nolazpeit eman ditut, eta aski beldur banuen nola emanen dituen, eman ditutan bezala ere emanen dituen banuen aski beldur, eta pasatu den bezala pasaturik enetako eta berzendako ere, ni konforme. Mentuaz bai miruzteko hobekixago, ez dakitzetako iduritzen zait hola. Mentuaz arras gaizki da ikus moldea, baina berzenaz, bai, ongi. Guai, haian, Donilo izunen eguna da jaizan da, lehen izan zen bezala. Hene txapelketan parte hartzea? Nik uste, bai ez, eta hortako etorrian nintzen ere. Eta badakit badirela nizan bezalakoaren zaleak, eta hoien gatik hartian nuen parte. Gero hor, erdi zarria bezala ninduten hor, nik ezpanuna izan, erraiten ahalko nuen ez, baina ez. Eta golte ginen izan, eta konten ez, arras konformen ez. Eta gero hola pasatzeaz, errain dute batzuek, eta finalera behar zinen joan, eta jendeak izan ziren entzuna eko zein duztetanak, eta baina finalean lan zailagoa badira, 9 puntokoan egiteko, eta nik guai arteo ere, ene gisako ariketa, ene buruarekin egin dut, eta nekatu, hortan nekatzen nintzen, eta guai fini baita, bukatu baita, arras konten ez, konten.